Laixia irratia. Etorri gure kabina, Laixia irratia, batu zaitez gugaz batera, danon batera. Arratsaldeon, Laixi Arzale, barikuro moduen, hemen gauz, gure abadetxeko hori esan bierreko da, azkenengo gunean indako galdetegi horretan, erantzun bat egun zala, ezta? Eta bai, abadetxeko gure ofizinan, gure lekutxuen, txokuen grabetan dugu guk barikuro. Eta gaur azaroak 26 da, barikue, eta hemen batu gara, betiko lez, arratzaldeko 8:00. Hemen gauz, mai inguru honetan asiertoto. Arratsaldeon, Gabon. Zelan? Oso ondo. Ondo, gogotsu. Gogotsu, betiko moduen, beste bariko baten. Ja, ze sorpresa dakargun, entzuteko zain. Hori da. Eta hemen nire barien Irati. Hola, arratsaldeon. Da, zelan hastide Irati? Ondo? Hemen, kantzaute, baina bariko beti hartzen die gogoaz. Bai, pixkat kantzaute, baina gogotxo baina azte burueko, ezta? Amaiera ona emototxio guk hori da, oso ona. Hemen batut, seguentzako hau grabeu. Hori da. Bueno, hori da. Una mezcla de sensaciones. Wow. Eta betiko lez, gure teknikue. Opa. Opa zier. Opa, ze moduz. Zelan zure aztide. Oso ondo. Bueno. Bueno. Esan ondo, egiz esan. Hala, ze pasaratxe. Zaitik gaur, egun behar izena zeiten antigenos bat. Ala. Osakidetzaren, ez dakiz lan esan. Osakidetza dago puta mierda baten eta en vez de estarri segitu sala deitu nabenerako eta hau begitu sala deitu nabenerako ba indoste antigeno bat eta estoste begitu hau. Eta hemen hau antigeno negatibo bategaz da hau esiko ondino. Eta zer pasako da? Ke guai. Konponduko da, ez da konponduko. Zein nire estarrize edo eure movida guztize. Dana. Ez dakit. Ikusiko du, kondago eskuzu datorren barikoen igual. Vale, baina zerren hau, esango dut. Osakidetza eta urkulloekin azerren hau. Bueno, horrela zerren hitzek. Aste honetako kronika. Lendik egon zara. Lendik... Aproba ez jau. Lendik urkulloekin bai. Eta osakidetzakin be oso gustoren azero, baina gaur azarren hau osakidetzak. Langilekin ez, Langile oso maju die. Antigeno esaten osakidetzakin, bai. Vale. Sistema osakidetza. Osakidetza. Danok ulertu dugu. Bai. Oso ondo. Eta zuzen lan maitane? Eskerrik asko galde txigarren, baitu. Ni ondo. Ez dakit. Beste aste bat gitxi hau. Ezta? Gitxi hausetako. Amaitzeko kuatrimestria. Bale. Horretarako dauten amaitzatela nire karrerako laugarren urtie, azken urtie, orduen oine gabiz kuatrimestrien, eta ja gabonetan ja amaitzen dut, nire karrerako etapa, unibertsitatera joeteko etapa, gero ja praktikak ingo dutaz. Orduen falta jate hilebete bakarrik klasien. Ja está, amaitzen nazu dut. Bai. Guau. Orduen hori. Intenso, baina gogotsu ja amaitzeko. Zeran da kuatrimestre euskeraz? Lau hilabetekoa. Bai, kuatria esaten dut nik horregaitik esan kuatrimestre kuatria. Laukia esan aldotze zu. Laukia. Guau. Ona garra. Bueno, eta komentetako, denok dakigun lez, pasaren asteburuen, hemen gaztetxien, ospatu zan zer? Urteurrena, ez da? Gaztazadan urteurrena. 22 urte. Hogeta bi? Hogeta bi urte. Bi eta bi. Los dos patitos. Zu baino zarrobe da, maitan. Zu baino zarrobe bai. Ni baino zarrobe bai. Ni da inako da, bai. Bai. Eta asko di. Bai, badie, Eta egitarau potentie preparo gendune gaztasamblako kidiok. Bai. Barikoen kontzertuko egon ziren. Atze eta du betaldie, eta gero zapatuen egun osoko gitarau bat egon zan. Maitane esan egon. Maitane esan agertu. Galdu zainun, mostopoteoa. Egia da. Mostopoteo oso intenso egon zan. Mostopoteo galdu zainun, gu... Beitu, edo kafepoteo. Guri gogorren jakun ikusti hori, Gu, sentimendu benetan bihotzien min inosko nire. Bai. Gu jonginen poteuen, gure gogo guztizekin trikitilaizek eta trikipoteo ez dakizer da. De repente jendie mostu hartzen da... Da ure. Eta ure. Eta kafie. Iturritik ure. Eta kafie. Bueno, a ver, lehenko traguen kafie hartze, tiene su pas. Bai. Baina gero ya... Claro. O sea, bueno...
Zer grazio. Ez juna ez bat esate, baina no es plan. Ya está. Dilo. Ez, bat egon zan zerbezi hartze, baina bestiok mosto eta gogor kainekin da. Ni honintzen zerbezia. Zuon zin zerbezigaz? Ni honintzen Makina. zerbezia. Batzuk egin gaindun Ni pote, bai. Ganorazkue. Bueno, ganorazkue. Ez, ganorazko ez, etik kaina tragoin da, nego ginen urrengorako trikupotegu hobeto antolatu bida. Bai. Igual zauzana bariko elar intenso, gero zapatu Hori beti pasten da, baina zapaturiko gomida gogotxu. Bai. Mindarrak igual gorde bidie. Baina gero ja Pascal Osterako ja hartu ginen energia karriro. Bingo musikatuakin, da elektrotxaranga... Potentia eta izan, ez da? Ostra, elektrotxaranga... Oso potentia. Oso potentia. Ostikada ona. Hor dekogu. Ostikadako pegatina dekogu. Hemen dekogu. Bideo bat inda beureko bai. Sortako kronika. Kronika gaz. Bai. Bai, alkarrizketa emiko txegu. Bai. Niri be ditu ostien, balkoitik. Ja, nintzela. Bajatzeko eta zugor. Jurreta sin Maitane. Ez mañaria. Ona izen zan hori bai. Oso nahi zen. Gero argazkia inoztien galdetu eskuen, Elektrotxarangakoek, Maitane eskenin bajatu da? Ez bajatu. Esan bihotze zuen beste pertsona badara. Baitu, hori da Maitane. Posik edituko zion. Fijo. Hola Maitane, ¿qué tal? Horren arire anekdota bat dekot, baina bueno, gero kontako zuet. Vale. Bueno, jarraituko gu, ezta? Aztenetan barrizek be eukin doguz. Behituko guz igual gure inguruko anboto komunikabideak, berria. Nik pizkatuz mehau dut. Eta, adiez gaur, berri onak eta txarrak jaso doguz. Berri txar bat, bakizu zein zendan. Bai. Atortxukua. Atortxu. Hori da. Urtero atarrabian ospatzen dan atortxurrok jaialdize, barriro be, pasen urtien moduen, aurten be, bertan bera geratu da, gaur emondabe barria. Eta penaz, baina gaur eguneko osasun egoerak ez da hau izten. Lako jaialdi, makro jaialdi bat, ospatzi. Ulertzen da. Eta pena bat da, sarrerak danak saldute egon die, ordu erdian gaztau ziren, ez da? Ordu erdian amaitzu zen dana. Hori da. Jendazko, orduen bertan sartu entradan bi eta esan gelditu zan barik. Bai, ze blokeetan jatzun horria eta horreko bizinen. Eta, bertan bera geratu da, baina, bueno, pixkate esateko da, ustaien be, dauela programa dute atortxurrok jaialdian beste jaialdi berezi bat, izango dana ustaian 29 eta 30 eta hau behatarrabian ospatuko da, así que ia berre ordureko aukera dauen ospatu alizeteko. Opatarrabi Gran Pueblo. Bertan egin duzu bihar. Ni bertan egin dut lan, bai. Hene kantakekin. Atarrabi, opa, inundetan dela urtero opatarrabi. Haupa. Bai. Eta, bueno, pixkat pena dela, ez da? Atortzurokeko ardura unek eta esan da bie, bi urte atortzu barik izen die, orduen bi urte be, represioa pairatzen da bien, espetxitan dauzen Euskaldun danak, hori, errepresio hori jasotzen, eta egoera arren salaketa eiteko dan jaialdi hau ospatu barik, ez da? Azken finien dala kaltegarri eskuesen ontzako, baina kaltegarria dala egiten dan helburu hori betetzen ez delako, ez da? Orduen hori esateko. Baina, badeko berri onak bebai, badakigu ja ofizialki, aurten, Durangoko azoka badauela. Aupa, badau. Eskerrak. Joe, baiet. Eskerrak. Eta horbe ibili die pizkate zoratzen, gaur eguneko egoerak izten dauen edo ez, baina azkenien neurri batzuk hartu die, eta badakigu, oina, azaroan 29-tik aurrera, astelehenetik aurrera, badauela aukera Durangoko azoka bizitetako sarrerak hartzeko, ez da? Bai, turnoka eroselan antolatu dira be hori. Hori da, turno batzuk. Zita previa hartu da. Aurretiko zita. Hori da. Eta egunien 5 txanda gongo die sartzeko, txanda bakotzien 1200 bizitari batu halko die. Zema denbora barruen? Eta ordu eta erdiko bizitak izango die. Denbora ondo, ez da? Bai. Niri sobretan jate ordu bat. Nik bebe bastante ari niten dut, baina aurte patxara sartuko dela. Amotuko kalendarizu hartzeko. Nipa 10 minutu gaz badek, eta bueltetxo egin da, eta gamboto topeu, jazta. Kompratxo egin, da nahiko. Normalien igual, normalien jendeegaz igual juntetan zara. Bai, eta horrek usetzen dut. Estos no ikusi ez dakit nosti. Ondo goten da, bero iten da, barruen. Bai, politi izaten da.
Gainera, hautzenean hautzenea sartzeko besarrerak biharko die. Bai, claro. Hautzeneara eta beste ikuskizun edo liburu aurkezpen edo danetara, ezta? Eta igual komentietako, aurten adibidez hautzenean egongo diela Bulego, Anita Parker, Aiar taldie, Anari, bebai adibidez. Da beste asko. Pilo bat. Berrogeta hamar edo talde ez dauz. Pilo bat. Hori da, hautzenean bertan egongo da Leire Vargas, aste honetan. Bere poesia liburu atara dauela, ezta? Bai, dena amets den irudipena, eta amendik Laixerreratik zorionak. Bai. Zorionak. Eta gitxi gehiago esateko. Ordutegisek betiko lez 10:00-etatik 8:00 izango diela, eta... Eta ni honen ostien gauza bat esan biot. Eta... Honegaz amaitzen duzu nien. Badeko zer gehiago esateko, baina gure oso bota. Zer da, beste barri hon bat? Ez, honegaz lotute. Amaitu honegaz. Eta esateko, Durangaldeko musikariek behaukin gabiela euren lekutsue Durangoko azokan, eta aurten 5 taldek plazaratuko gabiela azokan diska barri bat. Bai. Diela Asto Turber, Seker, 6 urte, Insomnia eta Mikel Urtangarin. Eta... Osondo. Txalo bero bat eurentzako eta zorionak. Osondo. Maitxozu barritxari? Bai. Ez que nik goine akordaunaz, da beste barritxar bat jaso dugu aztion. No esan dugu Atortxu rock bertan bera geratu dela, baina hemen izorretan beste jaialdi bat bertan bera geratu da. Bai, Iba, Jurreta, Bierra, Soka. Bai. Abenduak lauen izen hori da, zapatuen. Baina aurrekoen heldu zan oharra ero, udaletxeaz batu diela, eta adostu da biela, atzeratzie ero, beste goera bat dauen tempora baten iki. Ba, azkenien, eurek normalin egiten dabie egun honetan, baina, gori edalatan nahiz hau dabe pizka berandu hauein, eta ganora zein, eta restrizio barik, eurek soratu bi herri zen barik, eta ganora ziteko, gustora egoteko, eta tranquilo. Bai. Eta gu bebai nahiz dugu golan itie, eta jungo gara, eta dastatuko gu zeuren zerbeza artesanalak, eta animo eureri bebaiz, bier dabe. Bai. Eta badeko uzberri gehiago, ezta? Bai, pasan domekan, Etxebarriko bertso saioen lehenengo geratu zen Gorka Pagona Barraga. Durangarra, eta orduen basailkatu da Bizkaiko bertso txapelketako finalera, zuzenien jugada finalera. Okerrez badau, lehenengoko sailkatu bera izan da, ezta? Sorpresaz izan zen Elena. Bai. Horia. Miren amuriz eta honintzen beitan aurretik. Bigarrena honintza eta 3. miren. Horia. Así que soriona Gorka. Sorionak gratitik zure, bai. Eta lasterge... Txaluek ipiniguz. Txaluek ipiniguz, bai. Ala txalopillo esetxako Gorka. Azte honetan be badau bertso saioe, sailkapen fasi ebe izango da, ez da? Eta tornaztien be beste bat. Hori da. Bai. Hori da. Vale. Datorren hastien, ongo hastien esan daigun, Aitor Bizkarra dauela kantetan, eta urrengo asteburuen abenduak 4 egongo diela Eneko Abasola Barkas eta Txaber Altube. Oso ondo. Zagunek eta berre sos erriten bada bien, eta berre Bizkaiko finala, Durangaldeko finala egiten da. Anongo gara danok danari animetan. Gero dudi ukingo gu aber nori anima, baina bueno. Nik badakin hori, baina, bueno. Aketzak edabak edo. Eta, esati, finala, abenduan 18 osatuko dela. Urte holez, Sanda Miribilan, ez da? Miribilan. Frontoien da? Frontoien ez. Basket. Bai, hori da. Eta, onarte, astenetako barriak, ez da? Bai. Musika pixkat entzun gogu? Venga. Centro comercial anormal. Me han dicho que de casa te has cambiado, ya no vives en el acosado. Yo he ido a vivir al centro comercial anormal, al centro comercial. Y ahora tienes jeta de tarjeta, eres un ente autosuficiente, en pijama y capa.
centro comercial, del centro comercial, del centro comercial. Centro comercial, del centro comercial, centro comercial. Tienes las neuronas caducadas, tus principios están en las rebajas. Vives labiendo tapas caducadas de yogur. Te ha tocado un viaje a Soria a visitar el Carrefour. Y ahora tienes jeta de tarjeta. Eres un ente autosuficiente. En pijama y zapatillas por el centro comercial. Y eres del centro comercial, del centro comercial, del centro comercial. Centro comercial, del centro comercial, centro comercial. Izquierda, tú no eres de izquierda, derecha, tampoco de derechas, del centro, tú eres del centro comercial anormal. Entzun duguz asteko barriak, eta oin igual toketan dabe entzutie, astien zier zelako eguraldia indauen, eta zelako eguraldia be datorren, ezta? Partie. Hori da. Gaur esteko hemen presente gure Unai aizpuru jauna, baina reali dugu audizio bat, eta entzungo dugu. Ia ba. Arratsaldeon Laiziar sale, arratsaldeon lagun, beste aste batez hemen, gaur distantziatik badabe Laiziar irratian, eguraldiaren berri moteko izorta tropikalien. Komentetako asteie dalue gule makurretik, behintzat aste bukaera hau, atzo izorretan bertan 60 litrotik gora batu ziren, errekape hasile datoz. Gaur barikue, goizien euriz izen da, eberdin guruen pizkate respiro txikinate mozku, baina arratsaldien zaparra derra bota dauz. Baina, hau ez da eser izango, gaur gabetik aurrera espero dugunen zako. Gaur gabetik aurrera, euriz sartuko da iparraldetik, euriz sarri, ugari botako dau, ganera aizie sakar ibiliko da, ipar-mendebaldetik eta iparrik ikutuz. 1 kilometro orduko abiadura hartuko dau aizie egunetan eta herrigunietan be 80 gorako. Así que kontuz ibiliko aiziak be bai, eta aizie eta euriz egiten da benien, bakizu, aiziek eurize trabez ekarten da, osake alde guztizatik guztiengo gara. Hori gitzi izango balitz, otxik jongo dau, temperaturi asko harrez, eta bizarre ebertik aurrera, menditzetan bera edurretoriko jaku, Batzuk 300 esan da, beste batzuk 400, beste batzuk 500, baina argi dagoena da, edurren maila bastante bajatuko jakule. Beraz, gure inguruko mendizek eta mendizek ez dienape, zuri aurkituguz, batez be domeka goizerako. Goiz izango da punturik hotza, domeka goizen ganera, prezipitazio handiaz dator, osake mendi goizetan kapa erra botako da. Onboton eta aurre ikusten da metroko kapiero egingo ete da ben. Así que mendi eso izinok bakizuen. Ekipo dute joen eta kontu zibili. Eta gero domekan, egun espika samurtuengo dau temperaturik. Eurizie botako dau koitxi bera, guztizin zer. Baina egune amaitu orduko edurren koti 1000 metro ingurure erretirako da. Eta datorren aste hasikerako be ez dugu barri honik, eurizie botako dau, botan jarraituko dau, goizen behien, baina hor bai temperatura pizkat igongo di eta edurre gora entzengo dau. Astelena izango da, edo izen leike egun komplikau erreketan, bai. Egun asko darue guztia euritzen, ja lurre guztite dau, euri asko dator domeka zapatuta astelenerako eta astelenen ganera, zapatuta domekan pilatutako edurrete urtzeko asmotan dator, beraz gure ibaiek eta errekek ia ondo aguante da nabian, bai, hori izango da euren retu emetik eta astelen iluntzi bitartean. Ia aguante da nabien eta bi errestanik esteko, bai. Lagunek, ondo bizi, asorion txukizen, erarte. Me llaman el desaparecido, cuando llega ya se ha ido, volando vengo, volando voy,
deprisa, rumbo perdido. Cuando me buscan nunca estoy, cuando me encuentran yo no soy el que está enfrente porque ya me fui corriendo más allá. Me dicen el desaparecido, fantasma que nunca está. Me dicen el desagradecido, pero esa no es la verdad. Yo llevo en el cuerpo un dolor que no me deja respirar. Llevo en el cuerpo una condena que siempre me echa a caminar. Me dicen el desaparecido, que cuando llega ya se ha ido. Volando vengo, volando voy, deprisa, rumbo perdido. Pista pela intermediária contrária, deu trato da bola, fez abertura pela ponta canhota, soltando o jogo imediatamente para o domínio do jogador que é Gilberto, ganhou pelo meio, agendo geral pela ponta canhota, deu trato da bola, domínio para o. Me dicen el desaparecido, fantasma que nunca está. Me dicen el desagradecido, pero esa no es la verdad. Yo llevo en el cuerpo un motor que nunca deja de rolar. Llevo en el alma un camino destinado a nunca llegar. Preparação de cobrança, no lance lateral, bate Ronaldo entregando na frente para o domínio do Juninho. Juninho vira para Luizinho, daí para Pimentel. Eita, arrasta no Vasco, domina. Cuando me buscan nunca estoy, cuando me encuentran yo no soy el que está enfrente porque ya me fui corriendo más allá. Me dicen el desaparecido, cuando llega ya se ha ido. Volando vengo, volando voy, deprisa, rumbo perdido. Perdido en el siglo, perdido en el siglo XX. ¿Cuándo llegaré? ¿Cuándo llegaré? ¿Cuándo rumbo al 21? ¿Cuándo llegaré? Me llaman el desaparecido, perdido en el siglo. ¿Cuándo llegaré? ¿Cuándo llegaré? Me llaman el desaparecido. Me dicen el desaparecido, fantasma que nunca está. Me dicen el desagradecido, esa no es la verdad. Yo llevo en el cuerpo un motor que nunca deja de rolar. Llevo en el alma un camino destinado a nunca llegar. Me llaman el desaparecido, que cuando llega ya se ha ido. Volando vengo, volando voy, deprisa, rumbo perdido. ¿Cuándo llegaré? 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 ¿Cuándo Eskerrik asko nahi. Iragarkiak pizkat negatiboek datoz, ezta? Txarrak euria eta euria. Hotza euritze edurra ikusikule, hori notizia ona, ero? Bueno, bai. Neguen... Neguen eskauz, baina, bueno. Kasi, helduko da. Kasi. Eta oin, gure tekniko hasierrek tartetxo bat ekarri dut prest. Eta tarte hori da, gogoratzen. Ia ber, gogoratuko gu. Zer gogoratuko gu gaur, hasier? Ikusiko gu. Bueno, vale. Tiri. Gauzatxoak gogoratuko guz. Azkenengo eta sekarren dutxu San Miguelak, ongotan San Miguelak estie, eta soka beste izango, baina telebistako gauza batzuk gogoratuko guz. Orduen, karo, hemen dagoz bi generazio diferente moduen. Bai. Zan daigun. Bai. Ni pizkat aldi hauko nasuaz asier,
Asier bizoko. Asier bizoko alioko gara, eta pizkat erakutsiko hau Maitaneri eta Iratiri, zer zien elementu batzuk, ez? Ze mierda ikusten gendu. Ze mierda ikusten gendu. Vale. Argi esan. Eta orduen, bueno, ekarri duaz gauza batzuk. Eta lehengo gauzie, laguntzen moztezun Asier, bai. Goratzen mazaren, zer dan zaratau. Jo, bai. Gauzan, Maitanek eta irati dauz, tipo lo... Bai, hau berez, baten topa hona en YouTubeen, el ruido más tipo inaguantable, eta esan hau? Ja. Bai. Hau zan, telebizinoa, katia esan nien arrapetan, ero... Hau zan, lehen esan, 24 ordu ezien emoten lehen. Hori. Telebistak ezabien emoten 24 ordu emisioa. Orduen, euen gabeko 10etan, 12etan edo, de repente, segun emisio gehiago, eta kortaban la emisión, da, euen karta da justezela. Hori karta juste, kolore dun borobil bat, bezala kolore primario danak, eta gero hau pitidu bezala. Ez dakizen bat erziotako pitido jakin bat. Wow. Eta zan, la karta da juste. Orduen horrekin imaginetaot, ikusiko sabi, bueno, hori, karta da juste esaten da moduen, justeuko abien, soinu ondo entzuten da, vale, koloriek ondo ikusten dira, vale, ok, jazta. Eta holan izaten zan. Eta antza, la dozen izen zan azkenengo, la karta da justeko azkenengo emisio izen zan la dozen 2001. 2001, bai. Indela 20 urte. Indela 20 urte. Irati nadine. Irati nadine, claro. Irati jai zanien. Irati. Karta justo ekendua bien. Hemen eta 8 eta argazkizea ikusi deitxuet, zer zan. Hori zan. Geure entzuliek, geure edatik gorakuek jaingo dabe, zer dan. Bai. Zatzu topeu karta justo ipini interneten da. Karta justo... Zan gainera horroz zetik, claro, igual gabaz, claro, ordu guztiztan deko zuzozer, baina lehen zan, claro, igual bizten zinun telebizio, de repente, karta da juste zan, ya. Ese ves, tal en ese un internet, ese ves, bueno, ya está, lotaran, todos a dormir. Bai. Bueno, natural hau esan dana, nik uste, Bai. Gaur egun oso saturauta bizi gara. Bueno, eta hori, oindala 20 urte, hau eitxia bien haitie. Beste gauza bat, gure infantziako, zuek gogoratuko zu edo zan, bueno, epireko txotau dizue, eta ikusiko zue zer dan. Euskaraokea, isorretan begon zan Euskaraokea. Egon ziren. Eta Euskaraokea zan Superbateko zati bat. Superbat zan Googleen, oza, betizu eta baina gina ikusten genuen umientzako programazioa. Guk betizu haukin genuen. Baina Superbat begoten ziren revistak, ez da? Izen alda, revistak. Nik ustot edo nik betizun revista bai haukindot. Betizun revista nipitaben bai hori. Nik betizun haukindot. Superbaten sozio eñal zinen. Betizun bai. Txartela, bai, betizun moduen. Txartela, horietan ikototzu esan gauza. Hori da. Eta txartela hori? Eta gainera, Superbat zan gainera, bat, kapa bategaz. Bai, claro. Kapa bategaz, kapa urdin bategaz. Eta gero pintzaren Superbat. Eta bere lemi esan Superbat, pila bat. Haupa Superbat. Superbat, pila bat. Eta hori izan Superbaten zera. Eta hor arte, eusen dibujo animauek eta holan. Eta ordu nik ekarriot Superbateko dibujo animau bat oso gitzitan emoa biena. Baina dekot kriston recuerdo, guztan jaten pilo bat. Eta ipiniko tzuet bere hasierako musikia. Vale. Hauek dira Atori Ninjaren abentura. Mendirik mendi, basoan barna, aizea bezainari deus batean, auzora heldu zen zorionean. Begi alaiak eta beti ribarrez, ninjas jantzitan... Bueno, bausan, Doraemonen eta epokan Atori Ninja beurten zan, gaina dibujoek oso antzeko edien. Eta Atori Ninja urten zan nien, bebai ikusten ginen, eta nire pilo gusten jaten Doraemon baino gehiago seguramente. Baina,
ez dakit zagaitik, gitxire, oza, esaben aguantau asko telebiztan, ez dakit, 2 urte, 3, eta esan, hori, ninja bat, beba, eta bezena bere gauzatxu, ez dakit, duken laguntzaile bat, eta gero familia baten sartzen zan, ez dakit, beste, ez nahi batzen oso ondo beste leku bateko ebasan, espaziotik bat etorren. Ez da nik akorduen kortan az beretaz, baina historizia. Ez, eta niko goratzenaz, hasierako hau musiki egaz duena gainera. Jo, ez ETB bateko marrazki bizidunen musikak, oro sintoniak, hasierako sintoniak euskerara, zer da, itzulitea dauzenak, ona die asko, Doraemon, Dragoi Bolana oso ona da. Eta Heidi nabe oso ona. Heidi, Zintxanen nabe ona zan, dukon bere bazize. Bai, badekie bai. Eta oso ona dio. Bai, eta oin gainera esan dozule, Dragoi Bola bai ikusten gino, baina Dragoi Bola nostien, zer retorten zan? Gogoratzen zari Dragoi Bola nostien zer retorten zan da, gainera guz normalien juten ginen, nire arribedetani Dragoi Bola ikusi, eta alegintzen ginen gelditzen zaitek etorten zan gero programa bat. Serie bat, ETB-ko serie mitiko bat, eta ontsentzungo zue bere kareta. Ez dakiro goenkaden, lasanaiak bizkarturik daude. Goenkale, serie mitikoen. Bai, Goenkale. Bai. Dragoi Bola nostien beti torten zan Goenkale, eta gu beti alegintzen ginen gelditzen ikusteko Goenkaleko norakuek, ez? Lo que pasa, claro, Goenkale horrepokan tampoco era pato a la familia, ez dakit droga asko guenda. Claro, zan pizka fuerte. Gero amaieran, igual bai zan pato a la familia, baina hor momentun, bueno, eusen gauza batzuk, igual nire arrebieketan nik ez ginuzenak ulertzen. Baina, bueno. Gero da ulertu zuez. Zer da hori ama, ikusten ginen da, de repente tximaz, drogi esartzen, besti esaltzen, ez dakiz, taberna bat hau bestie, porruek, Maria Elisa ez daki zelako kristuek esaten dauda bestie, gero da torrela Jose Mari Kubana bat, ez dakiz, bueno, horre goten ginen ikusten. Hori gaina izaten zan, hori sortziretatik usto, Dragoi Bola izaten zala sortziretatik behatzetan, eta behatzetan hasten zan, astelenetik ostiralera ETB baten, Goenkale. Astelenetik ostiralera izaten zan. Eta azkenien, ez da izan bat urte aguanta duzen, hogeita, ez da izan bat. Eta esango txuet, bere emisiño izen zala, 2009-ko urriaren 3-tik, 2015-ko abenduaren 28-ra. Hogeita bi temporada izen ziren, eta atalak 3.708. Badie, pilo bat. Barriro danak ikusteko moduen, ez dakizu? Joder. Eta hori izan da, ez dakit, bere momentuen izan zan ez dakit bat emateke pasagotzen, baina Europako saiorik luziena edo ez dakit. Iraunkorrena. Bai, zozer izan zan. Pilo bat. Azkenin amaitu zan, baina bueno, eske ja eguen pizka desfasatez, eta ja, karo, personaje bat egitea ben temporada baten de malo, eta bestien de ona, eta bestien ez dakit nogaz lieto zan, gero bestien ez dakit zan, bueno, ja sale, bueno. Ez dakit guzan. Ja, bale, ez? Ja. Eta bueno, Goenkalekin batera, Goenkale baino pizka berandutxu hau, ez dakit, eta horrenguruen ustot izen zala, eukia bezala pare bat hiru denboraldi, egon zan beste saio bat, niri kriston graziz egitoztena eta ikusten ginen beti. Eta oina esango txu ezin dan. Badakizue zer behar duen Euskadik? Gernikako piperrak biseraz beteak. Eta kitxo! Kitxo! Bueno, hau zan, serie mitiko bat izen zala, Jaun eta Jabe ditzen zan. Zuek, bueno, asierre bezate uste... Ez dut ezetzen igori. Hau zan, serie bat, irauza bezala 3 temporada. Eta 43 kapitulo. Eta aktorien artien eusen Jose Ramon Soroiz eta Elena Irureta, protagonista moduen. Eta gero Joseba Paolasa, Ane Gabarain, eta bueno, pilo bat jende gehiago. Eta honen trami esan, zala lehendakariz, lehendakari barriz, jurianean, eta euken, bueno, bera sukaldari, oza, euken sukaldeko programa de bai. Bueno, eta hor,
bertan gertatu aldi esan, gauza pilo bat, Y basko eta bai pintxa bien tarteka, osea, bueno, tema politikoak eta biasa, baina, bueno, humore tartien, eta, bueno, Eusko Jaurlaritzako familia batek zelan aldagoen sufridu, lehendakari izeti, eta, bueno, oso ondo guen egizan. San pizka kutri eta bestail, baina, bueno, gure guzti dainakun, ez? Bai. Eta hori pentsanaben Asierrek jakin gabela. Ez esan da gure etxin ez du ikusi hori. Ez. Eta, baber hau ikusten bazenuen, zetik hau zan, ez dutzu esan hauko igual, hasieran, baina ikusiko zuzelan, gero esaten dutzutenien, aberako goratzen bazaien, ze programa zan hau. Hau zan, gabetako programa ja, Hau zan programan kareta, baina gehiago oroituko dozue, esaten motzue, txiskolata, txiskola pasa, txiskola pasa. Asierrek baki pizkat? Pizkat. Pizkat dekozu, goguen dekozu? Abestitze. Abestitze bai, programi ez. Ez? Bueno, hau zan txiste eta sketch programa bat. Juten zan kuadria bat, bueno, bi kuadria juten ziren, bat bestiekin kompetiduten edo, eta orduen improvisetan edo ez naz gogatzen oso ondo, baina enbizabien txiste kontau eta holan, eta presentadore moduen eguen esango ba Miluseko eta Kike Monarriz eguen presentadore moduen. Hau izen zan programa mitiko bat, eta Kristiano Bentzizak eukita bezan programa. Eta jende asko oroituko da bena. Eta, bueno, amaitzeko, nik ikusten naben beste gauza bat izaten zan, eta hau Asierrek bakit ikusta bela, eta igual maitanek bai. Eta izaten zan, domeka goizetan, emota bien programa bat. Maitan ez da akordauko. Ez da akordauko. Urte asko pasau dira. Ipiniko abestia, eta gero... Karri zu, jakin dut hau ipiniko zendula Asieratik. Hau zan programa gaio bat, eitzen zala luar, eta ez dakiz haitik domeka goizetan ipintza bien. Bai, Galizako kanaletik, bueno, ipintza bien, ETV bizen, bueno, Euskal Herriko jende galleguentzako edo nidakipa. Baina guk ikusiten ginen, eta beste baten, bueno, askotan berbaiten Asierregaz, eta bera be ikustea bela. Eta azkenengo abestize, oza, programa guztize inori izagakun interesan, baina azkenengo abestize guztau egin jakuen naneri. Eta honekin itxiko zaituet, apago kandil, eta horrekin iztu zaituet. Maria txuz. Eta urrengo ere arte, bale? Bale, oso gogoratzen, venga. Apago kandil, que tengo la luz, que tengo la luz, con tanta vida. Apago kandil, atxegame ala. Adonai etxikulate, oze bai txikulate. Adonai la pescando, las ote baila meus puteiros. Ote baila meus puteiros, ay galero, ay galero. Apago kandil, Maria Jesús. Apago kandil, que tengo la luz, que tengo la luz, con tanta vida. Apago kandil, atxegame ala. Apago kandil, Maria Jesús. Apago kandil, que tengo la luz, que tengo la luz, con tanta vida. Apago kandil, atxegame ala. Apago kandil, Maria Jesús. Apago kandil, que tengo la luz, que tengo la luz, con tanta vida. Apago kandil, atxegame ala. Apago kandil, Maria Jesús. Apago kandil, que tengo la luz, que tengo la luz. Gracias a todos. Buenas noches. Agradezco de Setter. Aitor Pekatari. Gaur, Aset etxebizitza sindikatua.
Arratsaldeon entzuliok, bagatoz beste behin. arratsaldeon. Bagatoz beste behin gure sesiño favorituaz, gure Aitor Pekatari elkarrizketa tarte honekin. Eta gaurkoen sorpresatxo bat dekogu, guri benetan ilusio asko egin dozkun elkarrizketa bat ekarri dugu, zuentzako entzuliontzako, uste dugu oso nabarmena izango dela. Así que bueno, beste barik, arratsaldeon, Aset Etxebizitza sindikatuko kidie, hor zauz? Kaixo, bai, arratsaldeon. Hau, arratsaldeon. A ber, lehenengo eta behin nik uste dut entzulik apur bat kontestuen ipinteko, ze askok eta askok eguele, ez dabe jakingo nortzu zarien osei berretzen dozuen, eta labur-labur, zer da Aset Etxebizitza sindikatue? Vale, bueno, bai, Aset Etxebizitza sindikatu bat da, lan egiten duena Bilbosarrean, Aldezarrean eta San Franciscoko auzoetan, eta, bueno, lan egiten dugu etxebizitzarekin lotura duten arazoei, ustez individualak direnak, irten dire kolektiboak ematen, ez? Autodefentsa eta klase elkartasunaren bitartez. Eta, bueno, beti esaten dugu, etxebizitza sindikatu bat garen arren, ez dugula etxebizitza helburu moduan ulertzen, osea, ez dugu etxebizitzaren aldeko borroka sektorial moduan ulertzen soilik, baizik eta aukera moduan edo arrakala moduan, gure auzoetatik edo territorietatik klase borroka auspotzeko. Ondo, bueno, definizio labur moduen ordeku, entzuliek eta ulertzeko. Eta, bueno, jarraitzeko apur bat, testu inguru egaz eta apur bat ulertzeko beto, entzuliek beto ulertzeko zer dan etxebizitza sindikatu hau, zuen Aset elkarte hau. Zelan sortu zan, nos, ze taldek edo apur bat testu inguruen kokatzeko? Bale, bueno, Aset sindikatu bera konfinamendu garaian sortu zen, pandemiaren lehenengo hilabete horietan, baina beti esaten dugu etxebizitzaren arazoa, ez dela berria gurean, ja urteak eta inkluso hamarkadak daramatzatela horretan, bueno, eta jende asko ere lanean horren kontra. Eta, bueno, auzoan bat zegoen jende bat, auzo eta herri botereari buruz hausnartzen egon ginenok, eta denbora bat generamanok, autodefentsa mekanismo lan integralago bat martzan jartzen saiatzen, eta, bueno, horri bueltak ematen ari ginela, batean pandemia aldu zen, ez? Eta ikusi genuen, alde batetik, etxe bizitzak, nolabaiteko zentraltasun hartuko zuela krisialdi honetan, eta bestetik, jendea etxetik botatzen hasiko zirela, hurbileko jendea inkluso, eta auzoan ez genuela inolako tresnarik behar material horiei erantzuteko, ez? Eta orduan ikuspegi integral hori galdu gabe, erabaki genuen martzan jartzea etxe bizitza sindikatua. Eta batez behiuel, babesa eta mot dotzezue etxe gabetze egoeran dauzen personalita holan? Bueno, guke sindikatuan parte hartzen dugu, bai militante moduan hurbildu garenok, eta bai kaltetu moduan etorri direnak, orduan alde batetik kasu konkreto erantzuten diogu, ez? Etxebizitzarekin arazoak dituen jendea sindikatura hurbiltzen da, eta arazo horietatik gatazka konkretuak abiatzen ditugu, ez? Momentu honetan adibidez, kasu ezberdinak ditugu pilpilean, horietariko batzuk etxegabetze datak badituzte ezarrita, esan duzuen moduan, baina beste askok ez. Eta, bueno, sindikatuko egunerotekotasuneko lanean, gatazka hauetan eskalatzen joatea da, kasu bakoitzean zehaztu den helburuari erantzun bat emateko, baina guztietan ez da berdina. Oso ondo. Eta gaurkotasunera apur bat pasaute, zuen kontestu beto ezagutzeko, gaur egun, oin bertan, ze proiektu deko zuez esku hartien, o ze proiektu deko zuez martxan? Bale, bueno, alde batetik ditugu hori, egunerokotasuneko lana direla kasuak, sindikatura kaltetu moduan hurbiltzen direnen kasuei irtenbide bat ematea, baina gero bai esatea kasu zehatzetatik haratago beste lan bat egiten dugula, ez garela honetara mugatzen, ez? Eta lan politiko bat dagoela horren atzean. Eta, bueno, adibidez aurten, formakuntza espazio ezberdinak ditugu, tartean militantzia eskola bat, bai militanteen formakuntza bermatzeko, baina baita ere kaltetu moduan iritzi direnak, politizazio prozesu bat eman alizateko. Eta, bueno, honetaz gainere, aurten bultzada bat emango diogu Asetu herribiltegiari, hau da, tipo almazen popular, banko de alimentos... Batzeko, janariz eta batzeko, eta gero jentieri banatu alizeteko, ez da?
hori da, momentuz ez dugu zabaldu, sindikatuko kideentzako da, ikusi genuen zelan sindikatura hurbiltzen zirenak eta etxebizitzarekin arazoa zituzten gehienek ere, beste biztako beste arlo askotan zitutzen arazoak, adibidez elikadurarekin, ze beti esaten dugu que lo último que dejas de pagar es el alquiler. O sea, hay gente que elige entre comer y pagar el alquiler, eta orduan apur bat erantzuna gero eta integralagoa izateko erabaki genuen azetu herribiltegia martxan jartzea. Da, elikadura bankoa eta oinarrizko produktuena. Eta, horten bai bultzada bate eman nahi diogu, momentuz bakarrik sindikatuko kideentzako da, baina zabaldu nahi dugu kanpora ere, eta horretan gabiz. Eta horretaz gain, duela hilabete inguru Arrakala 2 aurkeztu genuen, Alde Zarrean birjabitu genuen espazio bat, eta, atontzen gabiz ere, asmoa da sindikatuko egoitza politikoa izatea, bertan azetu herribiltegiko espazio ere izatea, eta etorkizunean etxegabetuak izango diren kideentzako larrialdizko etxe bizitza bat izatea. Jose politie, auzotik eta auzuen beharretara egokitzi eta horretarako borrokan ekie oso politie. Eta Arrakala espazizua aipatu dozu, eta horren inguruen galdetu gure dutzugun, hau Arrakala 2 da berez, ez da espazizue? Honek esan gure dau, harinautik Arrakala 1 edo egondala. Zer pasau zan hor, zer proiektu zan da, zer gertatu zan asunto horrekin? Gutxi iraun zuen, hilabete inguru, baina existitu zen, bai. Hori, Etxebarrietan nahien plazan zegoen espazio bat zen, zazpikatu gaztetzeare izan zen, eta desagerlojatua izan zena. Eta, bai. Egon zan, 15 urte gutxik, duela 15 urte, zazpikatu gaztetzea izan zen, iraun zuen beste hilabete, desalojatu zuten, beste 15 urte egon da gutxik, okupatu genuen eta hilabete iraun zuen ere, eta orain sorpresa gutxik dago berriro. Gutxi dago barriro, ez da? Eta, oin prozesu judiziala duela hilabete inguru hasi zen, oraindik ere deklarazio gehiago geratzen dira, eta, luzerako doala ematen du, desalojostean, ulertu genuena zan, azpiegitura hori beharrezkoa genuela sindikatuko lan aurrera eramateko, eta orduan, beste espazio bat birjabetzea erabaki. Orduen Arrakala 1 esan daigun, horren helburue, oin Arrakala 2 dekon helburu bardine esan, ez? Espazio bat bertan antolatzeko eta zuen proiektuek aurrera eraman analizeteko, ez da? Hori da, ez da sujeto politiko bat, baizik eta azpiegitura bat sindikatuaren lana aurrera eramateko. Oso ondo. Eta gero galdetu gure notzu, nori, desalojuek eta okin jozuez, gehizinak uste Bilboko udalan partez, o ez dakit Eusko Jaurlaritzan partez, boterien partetik, eta harremanetan zentra gure dugu, hori, izue peigerriko zue, ez? Zede ezberdin jasun ikusten duzue, zuek hau zuen o asambladetan zauzien gentien arteko harremana, eta udalan arteko harremana, zede ezberdin jasun ikusten duzue, ez? Hauzoko gentie eta udalagazdeko zuen harremanen artien. Guk bete esaten dugu, azkenean azeten parte hartzen dugun guztiok, bai militanteak, baina baita ere kaltetuak, kideak gara, ez dugu asistentzialismoa egiten, ez dugu karitatean sinesten, eta gure proiektu azkenean klase elkartasunean oinarritzen da, ez? Eta gure helburu nagusia, hori, araz individualak kolektiboki erantzutea, baina baita ere politizatzea, ez? Eta helburu nagusiena ez da horren beste, bai badela, etxe bizitzaren arazoari erantzutea, baina horren atzean dago komunitate politikoa zabaltzearen helburua, ez? Eta orduan, alde batetik hori da, bestea udalarekiko, orain arte topatu garenetan argi geratu da interesak guztiz kontrajarriak izan direla, ez? Elkarri ikusi dugu desalojoetan, etxegabetuetan, jaso dugun errepresioan, eta beti alde antagonikoetan, eta ez bakerrik udala baizik eta instituzio publikoak. Esan duzun moduan, aurrean topatu dugun etzai bat, izan dira udal etxe bizitzak, ez? Orduan, uste dugu, bardura bat dugula olako instituzioek, bai udaletxe bizitzak eta bai zerbitzu sozialek, hausnartzeko, olako instituzioek auzo proletarioetan duten paperaz, telita. Bai, azkenien inguruko eta gure auzoko eta herrizetako problematika eta konpontzeko, honena gurartien batuz, bestigaz esteko guzereginik. Da, ja gure elkarrezketatzue amaitzen juteko azken galderatzua bota gurotzut gure galdera izarra baino hori hau.
Da, zelan ikusten duzu zuen burue, etorkizunerako ze helburu deko zuez, ez dakit, emetik eta urte batzutara? Ze helburu ikusten duzu ez, o ze lan hildo? Bueno, epe laburrera sindikatuko lana egonkortzea, ze badiru gauza asko gertatu dira azken urtean, baina gure ibilbidea oso laburra da, eta urte bete terdi daramagu lanean, orduan lehenengo helburua da, apostu hau egonkortzea, eta komunitate hori zabalduz eta egonkortuz joatea, eta horten horretarako formakuntzagatik egin dugu apostua, eta gero epertain luzera, iraukagu lapur bate asmoa, herri mugimenduaren espresio batzuk, izan duten kortoplazismo horrekin apurtzea, ez apurtzeko, eta benetan epe luzerako estrategia bat marraztea. Eta alde batetik asmoa da lokalismoarekin apurtzea, gu beti izaten dugu, auzoan egiten dugu lan eta auzotik, baina gure apostua ez dela apostu lokalista bat, eta horregatik uste dugu zaretze irautzaile bat sortzen joan behar garela, eta lehenengo pausoak eman ditugu, eta bestetik komentatu duguna sektorialismoarekin apurtzea, ez? Gurea etxe bizitzaren borroka da, baina ez dugu lertzen borroka sektorial moduan, ez? Eta uste dugu, zaretzeak eman behar direlale, langile mugimenduaren espresio ezberdinak artikulatuz. Vale, eta azken galderatxo bat behai, oin okurri batela sobre la marcha, personaren batek, ez dakit, hainbat problematiko kinal dauzenak edo problematikarik estekonak, o dana dalako batek, persona batek zuegaz harremanetan ipini gure badau, edo zuegaz edo zer konsulta gure badau, ez dakit, zelan ipinal da zuegaz kontaktuen, sare sozialetatik, telefonoz, arrakalara hurbildu? Hori da, guztietatik telefono bat daukagu eta normalean kasu asko lan iristen dira, sare sozialak ere, eta gero, arrakalatik pasa, edo auzotik, edo elboka-boka ere funtzionatzen du, baina, telefonoa daukagu, gure sare sozial guztietan dago apuntatuta, ez dakit buruz, asik ezin dizuet orain esan. Tranquil, guri bardine pastainakot. Baina, aukerak badaude. Si alguien nos quiere encontrar, nos encontrará. Hori. Eta, oin arte isilik egonaz, baina medator, azkenengo galdera Ixerra. Gure konfesionarioko galdera apresiatuena, Ander. Bai, eta ez dakit prest eukingo duzun, baina hemen aitortza gelan zauz, gure abadetxeko abadien ofizinan, aitortza gelan. Eta zein da aitortu ez duzun, eta guri kontetako moduko dan azkenengo edo buruen dakozun pekatutxue. Azken momentuan enteratu naiz galdera honetaz, eta egia esan, pentsatzen, delitu baten bat bai egiten dugula noizean behin, baina pekatu gutxi, honegiak gara. Baina, Baten bat egongo da hor. Baten bat, bai. Holan barregarri bat kontatzearen, gertatu ditzegun, pasaden kurtzoan, ez dakit entera zineten, seguro baiet, desokupa aldekarrera iritziko zela iragarri zutenean, egon zen azte-bete sindikatuko kide gehienok bapur bat engantzatuta egon ginela desokupako Instagramera. Ja gustauetan, Hori ez, baina hori konturatu arte, hostia, a ver, igual les estamos haciendo el juego, venga, ya, bloquear, danok, baina bai, gertatu zen. Ondo, bintxet, etxaia nundi da bilen jaketxeko bada, parkatu dute zauzie. Vale. Así que, oso ondo, eskerrik asko benetan, guretzako itxelesko plazerra da zuen moduko elkarte bat edo auzo elkarte bat gurien eukitxe, gure entzuliepe jaketxeko zelan ekendo zuen eta ideia hartzen juteko, benetan ekendo zuen bierra oso nabarmena dela eta aitortzeko, así que, beste barik, eskerrik asko, laizia erratibetara etorti arren eta aurrengo baten begongo gara. Zuei, mi esker. Venga, agur. Atea itxita
Bueno, entzun dugu elkarrizketie, aste honetan Aset sindikatuko, Etxebizitza sindikatuko kide bat egazin dugu, Aimarrak egin duzku, eskerrik asko Aimar. Eskerrik asko Aset Etxebizitza sindikatu eri bebai, prest egotiarren, gugaz elkarrizketatzo hau eiteko. Eta, oine... Nik ekarriot, tarte bat. Zeu ekarriot. Bai, gaur topera, Maitane. Gidari, tarti ekarriezu. Tarti ezeuk presenta hau. Bai, la leche, La leche. Autopresentación. No, hemen deko Maitane tontorik. Eta astenetan ekarriot, nire tartie dana emoziometroa. Baina, oinguen, hasiko naz, ja, parte hartzi eskatzen. Kontu da. A ver. Astero lez, nik ekartzen dut, definizio bat, ezta? Beti, nire txien dekoten, lurriztegi txikiatik hartute. Orden, botakotzu definizio eta asmatu biosue, a ber, ze emozio, ze zentzazioetaz. Engoten berba gaur. Etxetik behar alda beho jolastu. Bai. Gure bozue, bota gure WhatsApp zenbakire. Gure bozue, bai. Eta ez bozu gure, bez. Ez da derrigorra. Bueno, aukera deko zuet, kontaktu deko zuet, bota, bale? Kontu da, astonetan emoziometroan ingogu berba, onni buruz. Janedan gehiagizko egun baten ondoko goizean, izaten den ondo eza. Resaka. Bizamona. Biaramuna. Maitanek edike zuena aurreko asteburuan. Maitanek zapatuen. Kriston biharamuna eukizuen Maitanek eta ezin izan zen oetik altxatu ere egin. Ba, oso txarto. Eta konturatu naz berrezakak pilo bat sinonimo dako zela. Konturatu zari horretaz? Ez. Sinonimo. Biharamuna, ajie. Biharamuna. Biharamuna edo bixamona. Oñati etorri jakun, domekan. Oñatiko bat galdetzenia bixamona deko. Bixamona. Ostea be esaten jako. Ostea. Moskorrondoa. Bestondoa. Bestondoa bai, entzun dukin. Bai, ondo eza. Edo medikuek behar abiltzen dabe, beisalgia terminua. Beisalgia. Vale. Guk resaki erabiltzen dabe. Resaki, ajie. Ajie be askotan. Bai. Ajie resaki. ¿Qué clavo tengo? ¿Qué clavo? Erderaz ese matauzi, a ver. Al clavo martillazo. Bueno, eso ya está. Un clavo martillazo. Un clavo, sí. Un clavo saca otro clavo. Zuk egiten dozuna zer, bai, hori da. Bai. Biderbi. Eta, resakak emozio batzuk emoten dozkuz, ezta? Emozio horrek, sintoma horrek izan aldie fizikuek. Fizikuek zeinek izaten die. Amnesia, harine, edo moskorraldian gertatutako pizkata hastio, moduen, ezta? Pizkat edo, pizka baino gehiago. Urren komunien pentsetan dozuta. Baina hori zer da, agien ondorioz, aurreko eguneko... Ondorioz? Moskorran ondorioz igual gehiago agien ondorioz. Nik uste bai. Nik esango neuke... Nik uste dana batera dela. Dana da bat. Claro. Zuretzako moskorrak, agien moskorra barruen du. Agien bertan, bai. Zara konstiente, amnesia hori okin dozule, ezta? Orduen zara konstiente, bai. Orduen konturatzen zara, bai. Edo, momentu horretan, agien momentu zara korretan, eta gero jaurrengo komunian dinezu, bai! Ez? Ez dakit. Zer, eskezuk ajerik eukin barik, amnesia eukin dozu, ezta? Bai. Ja. Bai. Claro. Bai, bizkat bai. Bai. Bueno, jarraituko gu. Vale. Beste sintoma batzuk izen leikez alterazio gastrikoa, botaka, berakue. Bai. Zefalia edo buruko mine, Bai. Oso oikue izaten da. Oso oikue. Bai. Egarri bizia, bai. Ure eta ure. Otzikara, Otzikarak, baitu. Josu, nik otzikara egiten da. Bai. Puskerrak, Ba, eta txarrak, Puskerrak txarrak, ufa. Dakakain da... Lehenko aldizkomuna joetie da... Bai. Entre liberación eta... Uf. Sinonimo ero. Gogorra. Latza. Bueno, baina, bebai egoten die sintoma psikologikoek moduen, ez da psikikoek dienak. Ez dakit zuei pasatzen jatzuen, baina azken finen, sintoma bat neki edan egin, ez da, pizkat nekatute egoten garela. Bai. Gure buru bebai nekatute dau eta pizkat tristura erajotzen dugu. Bai. Iratzun pasetan? Bai. Resak egunek die tristiek. Beti. Ez da, buruei bueltak egiten gara. Tristie baino depresibuek. Bai. Tristiek izan aldie... Osa,
so zer tristi pastan bada oso tristik izan aldi, baina gehiago depresiboek eta nik uste hori horrekin depresioekin sentimendu txar guztizek datoz batera, aserrie badabe, oso aserre zauz, oso deprimidute zauz, triste, negarren bierbo zuen, negarren jendo zu biderbi, ez dakit. Biderlau. Desespereute bat zauz biderlau, Dios, puta mierda de vida. Una mierda, no. Cago en Dios. Usen txarra bada, guaz, la cosa txarra, botaka. Bai. Hola, nesetan da. Argiak eta saratak bemunezetan dozku doble. Bai. Bueno. Bai. Aspiradoras pasagun horretan, Bueno, es que aspiradoria edo meka goizien pasetie, hori da... Pekatue, hori bai dela pekatue. Inpernue joango zari. Zuek, ama guztiok, infernura joango zari. Beste sentimendu bat, etortzen sentimendu, emozio bat, damue. Nik guk lagun bat ona bertaratzen dana asko, bere izena esangotu nahi etxeita. Urten dan domeka, zapatu danetan, domeka danetan esaten dau, ez da bela gehiago eran bier, eta ez da la gehiago mozkortuko. Domeka danetan esaten dau, da hainbat zapatu eguen, da bebai. Bai. Beti jenda damutu, baina gero pasau jinako, astu jinako. Damu pasau. Hori pasetan da, bai, hori pasetan da. Eta gero bat dauz beste resaka mota batzuk, bai, dienak resaka emozionalak. Zer die honek, pixkat bizipen bat bizitzen dugunean, horren ostien pixkat bizipen hori tipo luzetzen saiatzen garela, naiz eta hori jamaitute egon, ez da? Eta denbora guztien bentzetan, eta hau. Eta hori batzutan be, izatetan gogorra, egoera emozional negatibo eta erajotzen dugu horren ondorioz. Eta batzutan ezin die ebitau, ez da? Pixkat inevitable die. Baina, azken finean da guk elikatzen dugu zen resaka mota batzuk die, ez? Baina ez dakit, batzutan gogorrak izaten die. Resaka emozionalak abizaten, aurreko egunien, moskortute egon bariko urrengo Beste eguneko resaka mota, bajoie. Bai. Igual aurreko eguneko alterazio handi bat, asarri edo posa izetie. Bai. Eta urrengo egunien hori zera, ez? Hori da. Vale. Igual, kriston ondo pasau dozu jai baten, edo momentu baten, edo viaje baten. Igual, jende asko ez da urrengo egunien superbakarrik sentitzen zara, ez? Bai, hori da. Eta jarraitzen dozu pentsetan horretan, eta ekozu hori komparatiba besti danagaz, eta batzutan momentu bat daulako, baina ez da. Mierda. Oporretat igualtan hori biziten da igual, ez? Bai. Depresión post-vacacional. Bai, pixkat bai. Bueno, eta ja jokogu gure alkoholdun edo drogadun resaketara barriro. Eta tratamenduetan bizkat murginduko gara. Tratamenduek, nahikoenak izaten dian analgesikuek, badibidez, ibuprofeno bat hartzie, jatie, ure datie. Jan beti izin da, ina? Ja, batzutan jan eta bota da. Bai. Jan, bota, jan. Eta gero, irakurri zen beste tratamendu berezi batzuk, badie, estia, fruta zukue edatie, kafie, brokolia ebe bai gomendatzen dabe. Eta gero, kardo marinoa. Badakizu kardo marinoa? Zeta ez da gure jakin. Nik irakurri dut, baina informazioarik ez tekot. Honena, izeten da, urrengo egunen bitzamonien. Trago eratie, eta zozer pregido jan rabak, ero kroketak. Bai, hori da, mano de santo. Horrek entzetatzu. Dutxa. Bueno, dutxatxe, bai. Espabilitatu asko eta laguntzen baina zu ikusten bozu, resaki etorri behatzu. Ondino guztiz etorri bariko komida, baina zu ez. Hartzen dozuz pare bat zerbeza, pare bat, ez teko zuztan moskortu biherri bez, Hartzen dozuz pare bat zerbeza, hartzen dozuz jaten dozu apur bat, pintxoren bat rabatzuk ez dakizer, gero dan dozu siestie txien, da, ja, bueno. Bai, beste modu batez ikusten duzu. Igual zizta hostien pizka zauz txarto, baina, bueno. Resaka fiziko ebentzet, juten jatzu. Bai. Da bestela gogorra badeko zue, gogorra badeko zue, gogoratu Mongoliatik ekarri genduen remeditzu, san, ardi begizen zuku hori. Riko. Tomate zukue, binegrie eta ardizen begizek. Ba, igual brokoli ze baino beto, Como no? Ba, bueno, segun noetzeko, igual bai. Cardo marino baino beto, igual. Bueno, baina gero, trastietan ibili naz, eta no os lo perdáis. Gaur egun, badauz resakak pasetako medizinak. Benetan? Bai, bueno, badauz parches antirresaka. Antirresaka. Ahí va. Hori zipinu ez orduen, juergan urten zarenien, gabien. Exactamente. Juergan urten dozunien. dozunien. Gabien ipintxe osu. Claro. Eta horrengo boni ez teko zerresaka.
Juergan noie. Alkohola txupeu Me egiten pongo aquí dugu. el parche. Ahora, me suben parche pegau. Baina bergero ez basaren moskortu bien. Ja, igual etara moskorten, No me jodas. Garteri dana dirudan Hori asautu. ez dago esaten, Hori ez dago esaten, ba, oso izango da. Claro. Hori izan como los parches de nicotina. Kontuz horrekin. Nire izatea behin que no servían para. Los parches de nicotina. Hemen dino, party parch hangover die. Parches antirresaka. Party hangover. Hangover. Hori da. Part. 10 pieza o eta 15 euro. Baitu, merke, Gainera. 10 pieza o eta 15 euro. Merke ez. Eta zema partxe pinibizuz gabeko? Bat. Zu bat, eta... Hori da. Eta hola, niño. Party Parch reduce drásticamente los efectos secundarios físicos del consumo del alcohol y hace que las mañanas sean increíbles. ¡Wow! Hostia, ba, probauko neuke. Bai, hori proposatu bina ben, erosiko kaja bat eta probauku hemen, eta gero kontauku. Venga. Ni probauko neuke. Venga. Eta baina edan, pero hasta morir. O sea, hasta morir? Hasta morir. Eta ipini bier badi bipartxe, pintzen dugu bipartxe. Baina fietan sari, Es que igual eskaramos corten, Igual sabéis de Bueno, saiatuko gara. Baina... Party Parch. Azoka Party Parch. Baina, o sea... Azoka Party Parch Hanover. Dau, está testado por la OMS. O sea, la OMS. OMSek Zerdiño. Zerdiño, OMSek. Ez dakit oine erantzuten. Hori igual urrengorako behitxiko. Eta laiziarriratiko osasun... Jo, ba, ez da gaur gurekin. Aimarri galdetu igual. Aimar. Aimarrek esango dago. Zerdiñoso, Aimar. Ja, Aimar, bidali WhatsAppat. Entzute ma, sabiz, a ver zer diñosu. Party Parch Hangover. 6-5-0-3 6-0-1 laura, vale, Aimar? Kontu da, partxe honek vitamina esferdinak dekiesela. B1 vitamina, B5 vitamina, B6 vitamina. Bakotzak zer dekon, auskalo. Oso ondo. Ja, oso ondo. Auskalo, ez da. Ondo. Bueno. Hori deke, vitamine deke. Osa, ahi deko gunean vitamine biu. Ba igual. Antza bai. Eta duen arte moguz. Zumo dena, jordo no bien. Eta hemen dauz pixkatu lan. C deko, vitamina C deko. Ah, C ez da B. B biogu. Hori da. Hemen, bai dago lan gomendio bat, cómo usar Party Parch. Eta hola, niño. Elija un área limpia, seca y sin pelo en su cuerpo para aplicar el parche. Vale. Se sugiere el brazo superior, el hombro y la espalda. Deje el parche en su lugar por hasta 8 horas hasta que el adhesivo se debilite. Hau da, pentsau jozu. 8 ordu, a ver, nos pasetan dien. Orden, hariñau, nos ipini bidan. Algo de enrojecimiento y actividad en el punto de contacto con la piel es normal. El enrojecimiento directamente debajo del área de aplicación del parche puede persistir durante hasta 10 horas después de la extracción. Ai, ama. Bueno, va a dejarlo. Oso ondo. Horrek txupau egiten dago, alkohola txupau egiten dago, orduen bat. Ondo txupetan dago, Txupoie txupezu, karo. Txupeton. Txupeton, oso ondo. Oso ondo. Bueno, eta amaitzeko, egarri dutzuetarik eta txiki bat. Hene? Bueno, eta galdera bat zubekuaz. Oso ondo, bota. Igual kondo zube. Bota. Zein izan dan zuentzat resaka txarrena. Badeko zube lango guen baten bat. Nik bat, bai, baina eskenaz guatzen ze juergako dan. Bueno, baina zer egon zinen. Bestakit, batxien egon itzen, oso txartu. Egun oso urten barik eta super debil. Zetik hartzen agan guztiz egotekin nagoen. Hori da. Eta super debil. Osa, ezin nagoen, altzetan nintzen da, marietan nintzen da, Eta telebista ikusten bet txartu, zetik marietan nintzen telebista ikusten, osa, txartu. Urrengo egun, osa, horri zen zan, osa, domekan ukin gana resakie, ba, martitzen eguazten arte, no... Osa, ez neban... Ez endu rekuperau. Ez neban rekuperau guztiz. Gogorra benetan, oso. Zemat urte? Ba, ondala, ez dakit iru lau urte, ez dakit. Hortek izan da. Zuek? Ni peukin duaz, txarrak asko. Nahe neuke jakingo bat aukeratzen, baina oso gogorrak egin zienak ziren, bueno, ondino San Migueletan, dantzariz de basara, daurron kogunien, jatzaren berbozu, bai goizien da bai arratzaldien togetan danien ganea, errosariz de egunien, San Miguel gogorrak. Bai. Hori ziten da... Baina hor, tristura paso egiten da, ez da? Ja. Ba, bier paso. Bueno, gainera, joder, goizesko tortille, txosnan... Eta urteren baten, arrautza brigiduek eta behin josko ez. Bai, danetik. Tomo nota, Tomo. Eskatuko gurrengorako. Bai, ondo zentzen dituen, baina gogorritzen zan alando be. Bai. Bai.
nik ez dakit txarrena izan, oza, ez dut aukin nolan kriston resakat egun nozu irabaztena en plan fatal, baina dekot... Ja, dekot rekuerdue, oindala, ez dakit, nozu ginen, azkenengoz ginen zagrotegire ez aurrekoe. Bai. Gure superargazkian hori, akorten zara. Bai. Urte horretan, ze hurrengo egunien egon nintzen kriston resakiaz eta ikesi binaben, ze astelenien azterketien. Gogorra hori. Orduen, zan tipo, ikesi biot bai edo bai, ze bihar azterketa egot, eta neuen kriston resakiaz, eta ezin aben, oza, nintzen konzentretan. Hombre, es que sin saco. Orduen, zagotegi baten ostin gainera. Wow. Gainera zagotegi baten gauza asko pestan Die gauza asko. Oza, muchos factores. Bai, recuerdo horiek. Eta probu zinuna azterketia? Bai. Bueno, oso, no. Baina, eruna belako aurretik preparatu zen, akina domeka etzala izango oso. Pentsatu eruna belako txuleta keine. Kasi. Oso. Bai. Bueno, eta amaitzeko, ekarri jotzuet ariketa bat. Venga, ba. Hemen dekuaz, edari batzuk, eta esami ez tezue, asmatzen da zuen. Ordenien, zeinak izten da resaka gehiago eta zeinak gitzi hau. Vale. Bai? Vale. Zaitu esarie? Baina, ofizialki edo guri? Guri, supongo, ez? Orden hauen biuz. Berez, ofizialki, zelan dan. Vale. Bai, gero bakotzak dekona beha aldo zue komentau. Vale. Ia, deko guzau gukerak. Igual gure dozuz apuntau, igual ez dakit. Esan, eta... Venga. Ardo zuria eta ardo baltza. Horrek batien duez. Ez, aparte doiez. Vale. Aparte duez? Baltza. Ardo zuria, ardo baltza. Hori da. Koñaka, cervezie, ron, whisky... No, astiro hau mitzen. Ostras, chaval. Horrek edari gogorra die, Ja. A ver. Joan esaten, gero... Whisky, ginebra... Eta... vodka. Vale, nik aldotxut esan. Txikizenetik handizenera? Gure dozuen ordenien. Vale, resaka geixen emoten da bera, bueno, ez dakit seguro, baina seguramente izango da koñaka, gero whisky edo rona, bueno, esango rona, whisky, ginebra vodka, ardau baltza, ardau zurize eta cerveza. Vale, batzuk asmatu dozuz, beste batzuk ez? Bueno. Gero komentauko guz. Vale. Ni junaz azierren orden igual esaten, baina whisky eta ron aldatute. Bai, izen alda. Whisky lehenengo eta gero ron. Eta koñaka bez nago oso seguro, baina koñaka que tiene pinta de... Bai, de dar... Inoz naz moskortu koñakera, baina... Ja. Ez da genikoa. Bai. Eta? Nik ez duten... Ez dakit, danak... Apuntau zuz danak. Bai, danak apuntau duaz, da gero ez da gintzein aukeratu. Apuntau daben bakarra eta... Baina niri aje itzelesko txarra izten doztenak. Da asko guztatzen jate, bueno, Mosko ronak mondozkuz. Ardauek, ardo baltzak. Niri bintzat urro egunien, izten hau... Bai. Apunte hona itozu, apunte hona. Da komunea joen da, dios. Hostia, baina jun zaite poteuen, karo, poteuen junten kanelako ardauetara eta ez da izan bat ardo, baina jun poteuen whiskyzetara... Baina whiskyzetara ona bada, ez da bitxiko inbesteko, alkohol ona bada, pentsan dut. Ja. Ero koñaka horrek ez da git. Gitza bitxiko igual vodka, ero... Nik beti entzuot... Ardo zuria bez dozu esan, Bai. Bai? Bai, esat. Ardau baltza, ardau zuria eta azkenek zerbeza. Gogorra dira. Nik beti entzuot... likor, koloriedekin likorrak izten da resaka gehiago, transparentien diena baina. Entzuot. Osa, inok ez mediko bat ez toztezan, baina, bueno. Apunte hona hori bai, Bai, vale. Ni listan falta diseinate baina... Jagermeister. Chupito rosa, ero... Tequila fresa. Tequila fresa hori. Tequifresi. Horre egizten dago, ahik. Bueno, eta... Eta gorputzalik eskasen. Bai, bueno, kontatu zein da orden ofiziala. Esango zuet txikienetik handienera, bale? Vale. Txikiena, cervezak. Vale. Hori asmatu zuen danek. Bai. Urrengo da vodka. Vodka, vale. Vodka. Eta vodkan gainetik dau ginebra. Vale. Eta horren gainetik, ardau zuria. Vale. Ardau baltza gero. Ez, gero whiskya dator. No, jodas. Gero ron, dala irugarrena. Bai. Bigarrena, vino tinto, ardau baltza. Eta lehenera koñaka. Hostia, isa zerta got, Koñaka. Gizena, Bai, faiote makarra. Bai, Ardauek... Ardau baltza bigarrena, bale, enaz ni orduen. Ardau baltza. Ardauen erru enaz. Ardauen erru, bai. Eta... Ostras, uste hori listi, Bai. Ardauek beti emon izan da horrezak asko, baina jo que se, ba... Joder, ez dakit.
Whiskize baino resaka bizago behar dauek? Joder. Bai, antza. Txarra haue. Gehiago ez dakit. Nik egiz esan txarra haue. Txarra haue. Nik egiz esan whiskizetara inozen az moskortu. Patxaranetara bai? Eta oso txarra da patxaran resaki oso txarra. Dauenik eta txarranetarikoen ikusteot. Baina esetik askotan gainera moskortzen masa patxaranetara eta resaki egiten mozu. Epoka bat, patxana edan barri zauz fijo. Bai. Eta jagermeisterrak bardin. Bai, jagerra nik ezin jot jagermeisterragaz. Ezin dut. Eta hori. Bueno, eta onarte, astenetako emoziometro bat hartzia. Ja, joder, ze ondo. Gustura gona ez honetaz berbaitzen, Bai. Eta horrengokoen gehiago. Oso ondo. Oso ondo. Eskerrik asko, zure sartzeetik. Eta musika entzungo gu, ezta? Eta bagatoz hostien lehiaketagaz. Nei espa zuriaini Zugotz baien naiena Oilur, enelur, enea Xoritua noraturat Biegales haidian Gure hitzak esan berriz esan Ez daitezela astu, ez daitezela gal Elur gainean txorian karinek Utzitako arrasto sail ederra bezela xe Nei piedad Txauotz beiden naiki eidi Maitian onzira Nik ez zaitut ikusten Ez berririk jakiten Nora galduz dira Nora galduz dira Gure hitzak esan berriz esan Ez daitezela astu, ez daitezela gal Elur gainean txorian karinek Utzitako arrasto sail ederra bezela xe Aitbi esan Skuoiden niabadena Zer dio isiltzen dena